Halako hodietatik barrena iristen da ura gure hiriburua hundietara. Urtegi handi batetik ateratzen da eta hodi desberdinetan barrena bide luzea egiten du gure etxeraino. Bertan erabili egiten dugu arropa garbitzeko esaterako eta gero beste hodi batetik barrena araztegira doa berriz ere ibaira itzultzeko. Horren bestez, urarena bide luze eta konplexua da. Ibaia, urtegia, odilodia, tratamendua, odilodia, odia, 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 txarrota, edo cisterna, edo dutxa, odia, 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 estalderia, odilodia, araztegia, odilodia berriro, eta ibaira. Ibilaldi luze eta garestia da. Odiz, kolektorez eta ubidez osatutako milaka kilometro. Guzti hori kudeatzen toki administrazioak daude. Beharra kalkulatzen, mantenimendu ezarduratzen eta aurreikuspenei eta ezustekoei aurre eginez. Eguneko 24 orduz eta urteko 365 egunez, etengabe, lanean. Ura hartu, ura banatu, ura bildu, ura tratatu, ura itzuli. Zerbitzu hori jasangarria eta kalitatezkoa izan dadin, hau behar dugu. Pertsonal tekniko aditu eta espezialdua. Baliabide ekonomikoak azpiegiturak mantendu, berritu edota behar izan ez gero, baita handitzeko ere. Eta ingurumen kudeaketa egokia erakunde hornitzaileen aldetik, ura hartuz, tratatuz eta ibaira itzuliz ahalden baldintzarik egokienetan. Horren guztiak zenbat balio duen jabetzen algara. Gogora dezagun, 2 eurotan urbikaineko 1000 litro ditugula etxean. 1 euro gure eskura. Behin erabilia, ura bildu, era egokian tratatu eta ibaira itzultzen da. Horrela ibaiek haien ekosistema aberats horiei eutx diezaiekete. Sistema konplexu horren eraginkortasuna mantentze aldera, une oro gaurkotu beharra daukagu. Kalitate bikaineko ura etxean izateak zenbat balio duen ohartzen bagara, orduantxe hasiko gara erabiltzen benetan behar bestekoa soilik. Koste horretaz ohartuta, sistemaren kalitateari eutxiko diogu. Zenbat erabili, horren beste ordaindu.